ongi etorriak bigarren hitzaldira Labroak antolatutako mitoak eta historian arteko nahasietako zikloa. Bigarren hitzaldi honetan, plazer bat da egitea Juan Ignacio Arzuagakin sakondu egingo dugu mitoen inguruan, horietan zer nolako erlazioa dakaten beste zinismen eta ezagutza batzuekin, eta, bueno, espero dut gustatzea. Zilo bugartu, eskerrak berriro ere Bergarako udaletxeari, baita ere Leona elkarteari, zilo bertan afaria jarraituko dugu, Juan Ignacioekin hitz egiten eta eztabaidan. Eta nolabait lehenengo hitzaldian, Luismari Zalduak hasiera edo sarrera eman zion Juan Ignaziori, eta Juan Ignacio ni uste dut bere sarreran etorriko du Barandiaranek bere ezagutza eta bere jakinmen guzti horrekin zabaldu zuen hildo bat mitoen inguruan. Bai, beraz, Juan Ignacio nahi duzunean? Oso da. Barandiaranekin hastea justiziazkoa da, ezta? Berak egindako lanari esker egin ditzakegu gaur egun bestelako azterketak eta konparazioak eta mitoak nondik datozen, azertako diren eta kontu horietenak aztertu. Materiala aukikoz bagendu, noski esku utxik ezin gobendu, zer egin. Eta esan dut dago, Barandiaren niguatzen ez, hau ikasten hasi nintzenean, oso tipo normala egitez zaitela, ez nuen ikusten nola, gu bezalakoa, gaur baina hori urte zerragoa zen, hori ez nuen kontutan hartzen. Guatzen ez, hasi nintzenean liburutegitan eta bere garaiko jendeak idazten zitunak irakurtzen, txan, kortxo. Hau ezan bere garaian bizi, hau asko ze horreago bizizan, ez da? Oso apala zen, eta apaltasun hori hori ikusten duzue, sagarren metafora, bere emak esan dago, ez dakit ezagun duzuen, nunbait Gasteiztik etorrita, edo apaiz berrituta, edo ez dakit, balentrin bat lortuta, etxeatu, eta amak gehiagi arrotziotezaneo bildurrez, kanpo batea, eta etxe ondoan zeukaten sagarrondo bateak utzi zion, udara zen eta karga inda, eta esan zion ikusten duzu, zenbat eta frutu gehiago, ordun eta pala da. Pertsonari, holako izan behar da. Horregatik hau da pixat bere irudi bitikoa, ezta? Zergatik esaten dugu hain berezi izan zala, biltzen ari dana, eta pentsatu behar dugu garai hartan gehiago oraindik, Barandiaren mitologia, euskal mitologia biltzen hasten arian, beha sartzen da nolabait euskal nazionalismoaren korrientean, ezta? Badago halako uste bat, edo behar bat esateko, gu besteak gainare bagea. Bagea besteak gainera, eta besteak mitologia dute, guk ere bai, ezta? Eta testuinguru horretan, hori da testuingurua, tentaldia egon daiteke, etnografoaren aldetik, gauzarik dotorenak edo itxura dotorenekoak bildu eta erdipurdikoak edo itxura pala badutenak baztertu, ezta? Eta Barandiarenek ez du horrelakorik egiten. Barandiaren da notario bat. Eta aurrien jartze zaiona, nahiz eta munduko gauzarik itxura traketxeneko izan, harek bildu egiten du. Eta eskarrak bildu duen, zati batzuetan gertatzen da, albiste, ezin xumea batik petroleoa atea daitekela. Eta gaur kontatuko duguna, da petroleoa ateratzen den horietako kontu bat. Hauxe da, albistea. Albiste labur-laburra. Eta ez dakit noizbait ikusi duzue, baina esatu dute Euskal Herriko hainbat eskualdetan eguzki egun argiari esate zaio. Eta eguzki begi edo jaikoaren begi, eguzki diskoari. Begi bat
balitz bezala. Ez disko bat, baizik eta begi bat. Gero ikusiko dugu, lasaiago, baina eguzki hitzean bertan badugu egun argia adierazten duna, eta badugu uzki. Gaur egun guretzako ipurtzuloa esan nahi duena, baina iztegira jotzen baduzue, zulo adiera orokorra du. Botoia esartzeko zuloare uzki esate zaio, hainbat tokitan. Zuloa da, bai? Orduan, hemen esaten diguna da, deskribapen honek esaten digu, egun argia daukagula alde batetik, baina eguzkia dela zulo batetik ikusten den su bat, ezta? Begi batetik, uzki batetik, zulo batetik ikusten den su bat. Bueno, hau ez da zabalduena edo, zabalduena ez dakit. Ospetsuena ez. Ospetsuena Mauriziak kantatzen duena da, ezta? Eguzkia mandrea badoa bere amagana. Eguzkia sartzera doanean, Bizkaian batipat bildutako albiste egia, nola esaten duten, eguzkia badoa bere amagana, bihar etorriko da denbora ona bada. Orduan, hau da famosoena, eta ezagunena, eta beste aldamenean dago, eta dana iresten dugu, eta dana digeritzen dugu, asko pentsatu gabe. Baina ondo pentsatzen, hasten bagea, bateraezinak dira. Bateraezinak dira, zergatik? Eguzkia badoa bere amagana esaten digunak, esaten ari zaigu, egipziarrek esate zuten bezala, eguzkia lurpean sartzen dela, lurpean egiten duela kontrako bidaia gauez, hurrengo goizean berriz eguzkialdetik ateratzeko. Hori da, kanta horrek edo otoitz horrek eguzkia badoa bere amagana, amaren baitan, amaren sabelean sartzen da. Hori da, atzean duen kosmologia. Bai? Baina besteak esaten baldin badigo, eguzkia zulo bat dela, hortzian dagoen zulo bat eta atzean su bat dagoela, eta hori da. Zulo hortatikan ikusten dugun suaren zatia hori dela, eguzki begia. Gara baina hori mugitu egiten da. Ez da gauza bat, da zulo bat mugitzen ari dana. Zer da mugitzen dana? Zuloa, atzean duena, ez dakit zer dan, baina aurrekoarekin ez da aurrekoaren berdina. Diferentea da. Aurrekoa da, esaten dugun bezala, egipziarrek daukaten eredua. Bueno, esan beharra dago, espekulazio astronomiko guztian nekazaritzakin hasten da. Ehiztariek ez daukate espekulazio astronomikorik. Ehiztariek berdin harrapatzen dute oreina edo basurde dozea, eguzkia izan edo euria izan edo... Preokupazio horiek nekazaritzatik datoz eta nekazaritzakin hasten dira. Eta preokupazioa esaten dudanean, sartzen dut baitare, espekulazio kosmologikoa. Ez da imaginatzea, gara nola da, eguzkia, nola, nondik nora, ze gauza klase da. Orduan, egipziarrekin bat gatoz, Bizkaiko kantu hori, otoitz hori, esaten dugunean, eguzkia badoa bere amagana, eguzkia lurraren sabelean sartzen da. Eta, ez zaigu kantan esaten, baina noski, hurrengo goizean bestaldetik ateratzen bada, ulertzen da, azpitikan, bidaia egiten duela. Egipziarrek esaten dute, bidaia hori egiten duela, gauez. Baina, gut daukaguna, hau da, puntero ontako nahi nun ikusten duzu hemen txulotxo hori. Bueno, hemen dago representazio bat, lurra ez borobila, baizik eta zilindro baten modukoa, eta kurpil bat. Bueno, zerua hortziganga, hau da hortziganga izango litzateke, baina nik hemen eguzkiarena bakarrik egin dut, baina bada eguzkiarena, bada ilargiarena, bada izarrena, planetena, honen moduko representazio bat, baina guk hemen Euskal Herrian daukaguna, esan dugu, zulo bat. Eguzkia dela, zulo bat, eta zuloren atzean dagoen sua, argitasuna erakusten duena. Hau izango litzateke. Kurpil bat, hor txulotxo bat du, eta
kurpil hori da mugitzen dena, eta noski, hori mugitzen den bezala, guk eguzkia ikusten dugu mugitzen ari dela. Baina ez da disko bat mugitzen ari dena. Da, zuloaren posizioa aldatzen da. Eta zuloaren posizioa aldatzen da, kurpil moduko, erraldoi bat suz betetakoa giratzen ari dalako. Hori bat dator gure albistearen zeakin. Gure albisteak esaten duenarekin. Bueno, eta hau zer da. Tatxan, hementxe daukagu, uste gabea. Hau da, Miletoko Anaximandroren kosmogonia. Munduan izan zen aurrenekoa. Miletoko Anaximandro da greziar bat. Lehen aldiz esaten duena lurra airean daula, hori da bere berritasuna, zatik besteak esaten zuten, uraren gainean zegoela, ez da gizaren gainean zegoela, honak esaten du ez dago esfera batean erdin, ez da eroitzen, erdin dagoelako eta erdin dagoenez ezin dalako inungo aldera. Bueno, intuizio bada, ez du oso ondo esplikatzen, baina intuizio bezala fenomenoa da, aurrenekoa da, hori imaginatu zuna. Oraindik ez ditu esferak imaginatzen, zilindro bat imaginatzen du, eta imaginatzen du llantak edo kurpilak zilindro horren inguruan esplikatzeko kontu eginanak. Bere lanak galduta daude, eta Aristotelek egiten dituen erreferentzien bidez ezagutzen dugu. Gero, bere kosmogonia galdu egiten da, zatik Aristoteles etortzen da, eta harik jartzen ditu esfera kontzentrikoen gutxi gora bera, idea bera da, baina pixka bat hobetuta dana esferikoa egiten du, bai lurra eta bai lurra inguratzen duten esfera horiek guztiak, kontzentrikoak, orduan bata pasatzen da nien ikusten dugu, gero azpialdea izkutatzen da, bestea pasatzen da, eta horrela esplikatzen dituzte zea guztiak. Baina hemen, Miletoko Anaximandroren ariatu zaigu, eta ez Aristotelena. Zatik Aristotelen kasuan, eguzkia dago, inkrustatuta esango genduke, disko bezala, esfera batean. Ez da oso erraldoi bat, eta zulo bat, eta ez. Bueno, Aristotelena ez da iritsi, naiz eta Aristotel izan bat, pentsaz eragina izan duen, erromatar mundu ezkeoztik, eta gero Elizaren bidez, eta ez. Hone iritsi zaiguna da Miletoko Anaximandrorena. Nola? Iritsi, segur asko, gauza hauek, idea hauek eta zirkulazioa eta egontzan, erromatarrak hemen nagusitu ziren garaian, urrutiko ideiak etortzea eta zirkulatzea eta hori dana gertatzen da imperio baten baitan zaudenean eta komunikazioak errazak dianean eta ideiak eta zirkulatzen dutenean. Pentsatu behar da, orduan etorriko tezan, horren aurretik zirkulatziotasun, ez dakigu, eta segur asko ez dugu inoiz dakigu, ez da? Baina, hori da. Orduan, honek ze planteatzen digu? Honek planteatzen digu, Euskal Herriaren baitan eta Euskaldunen artean, bi kosmogonia diferente egon direla gutxienez. Barandianek jasotako albiste horiek, islatzen dituzten bi kosmogoniek. Eguzki begi, aurrenekoa, eguzki begi leheno aitatu dugu. Eguzki begi dikotomia hori azaltzen du, badala berastegin, badala berastegin, ataunen, ez ez, hiru lau herri aitatzen ditu, berak hori bildutakoa, ezta? Hori nahiko murritza da. Oain, pentsatzen baldin badugu, eguzki begiren pareko dala eguzki, argitasuna, eguzki argitasunaren zuloa, eguzki begi bezala, eguzki, Siberuak enduta, Euskal Herri osoan esaten da. Eta
toponimiari begiratzen badiogu, nagusitu egin da. Oraindikan eki oinarritun toponimia badugu. Desfiguratu xamarra, ez da oso ondo ikusten, baina Eizagirre eta Eizmendi eta hori denak, Eizagirre da ekitzagirre, alegia eguzkitzagirre. Ekitza da, eguzkiak jotzen duen lekua, eguzkitza dan bezala, egutera esaten dugun bezala, ezta? Hor, toponimiari begiratzen badiozu, bada toponimia bat ugaria, alare eguzki hitzaren gainean osatutako toponimia, nik esango nuke, ugarixeago dela, Siberuak enduta, gainerako Euskal Herrian. Dena den, biletatik daukagu. Bata, esango genduke, lotuko genduke, ikusita egipziarren artean eta azaltzen dela, lotuko genduke lehen nekazariek ekarritako kosmogoniekin. Kosmogonia asko ze intuitiboagoa, ezta? Ikusten dugu lurra, amaren lurraren sabelean sartzen dela eta beste aldetik sartzen dela, azpitik kontrako bidea egiten du. Oso intuitiboa da, ez dago espekulazio zientifikoa handirik. Zeana berriz, Anaximandroren berriz, horrek espekulazio izugarria du, asko du. Burua asko nekatuta iritsitako zea bat da. Pentsa daiteke horren difusioa ere, kultura maila altuagoko edo jende jantziagoren artean famatutako eredu bat ote dan, ezta? Pentsa daiteke. Eta horrek ekarriko gintuzke berriro ere, bai Irulegitik eta bai beste toki askotatik, iriste zaigun Euskal Herri irudi, ez dut esango ustegabekokoa, gero eta ustegabeko gutxiago dagoelako, baina munduko korronte zientifikotan eta bete-betean sartuta dagoena. Zati, Miletoko Anaximandrona Euskal Baserriraino iristeko, esan nahi du, gizarte hori pilpilian dagoela, ez dagoela isolatuta, ez dagoela. Eta garaiko korrienteak, eta garaiko modak, eta espekulazioak, eta hor parte hartzen duela. Hori behin dela urte batzuk hasi nobedadea zain gaur egon ja, ikusita, Irulegiko ikusita, eta batez ere lantzekoa ikusita, zatik lantzekoa badakizu ezanan, ez da, ikai, zera, inskripzioa, meategian. Irulegin elite haundiki militarrek idazten edo irakurtzen jakitea gauza bat da, baina mehatzariek irakurtzen jakitea hori da Kristo guztia alfabeta duta zehola. Edo zatako jatzen zieten, bego nahi iruditzen zaitu hori gutxi nabarmendu dela. Mehatzariei jartzen diote kartel bat, ez haundikilei, mehatzariei. Mehategin barrun jartzen diete kartel bat abisatzeko. Irakurtzen zekiten. Mehatzariek. Hori, gero eta gutxia barritu beharko gineteke gauza hauekin, eta hau da beste eredu bat. Garaiko espekulazio kosmogoniko modakoenak hona iritsi ziren eta hemen sustraitu ziren. Eta bilak segitu dute. Toki, Bizkaian beti esaten da Bizkaiko egin bat toki arkaismoak eta bai euskeraldetik eta arkaismoak hobeto gorde dituztenak eta izan dirala eta isolatuago edo bizi izan dirala. Han arkitzen ditugu Ilargi Amandrearena eta Amaren Sabelera itzultzen da negoziarena. Eta hemen Gipuzko aldean, eta Nafarroan, eta Bizkaian ere, eguzki esaten den toki guztietan, pentsa daiteke Anaximandroren kosmogoniaren berri izan dutela, garai batean. Eguzki erabiltzen duten guztiek, hitzak berak daukan esanaiagatik. Eta hona iritsi, esan gendun, egin gendula zerbait aperitibo modukoa, harina eta gustagarria. Eta hemendik aurrean, ez dakitzen bat denbora pasadeten ere,
baina galdetzen hasi nahi baduzue, honi buruz edo beste kontui buruz, Bai, asmoa hitzaldi honetan esan genduna da, Juan Ignacio jakinda, oso ezagutza zabala dakala mitologia ingurunean, hori sarrera bat egiteko eta horren ingurunean jendea galderak itxen jutia mitologian kontu eta desberdinekin hori tratatzea. Nolabait, Luis Mari Zalduak pantzan egunean izegun sarrera bat, eta sarrera horretan bebai, Marina hitz egiten zaban, ez? Nolabait, eta esaten zaban, gauza kurioso bat, eta esan dugu, ez? Ipini duzu Grekoen influentzia erromatarrena, eta Grekoak eta erromatarrak ez, janko nagusia, zan Jupiter, edo Zeus eta gurean badirudi, jainkosa nagusia bari da, zer razio daka, Horri lotuta, nik ez da egiten inoiz argituko dan, baina nahi harrigarri nahi ezaidena. Hain latinizatuta, hain erromatartuta, ikusi dugu. Militoko Anaximandrore etxekoa bezala daukagu. Eta euskerak ez gordea Cesar esateko hitza. Ez dago? Netzagoi, hoi bai dala misterio. Ez dago, hitzik. Euskeraz. Ez dago maileguz Cesar hitza hartu. Bueno, hoi alde bate utzita. Bueno, ez, asmoa zan, mitologia, gutxi gora bera, jendeak danok buruan daukazuena, segur asko barkatu zuen buruan sartzeagatik, baina gutxi gora bera, betiko edo entzun dien, edo gehien entzuten dien, hoxe Mari dala eta gentilak dala eta udala eta bestea dala, ezta? Baina hau zan pixka bat erakusteko horrekin batera fosil asko gordetzen ditula mitologiek. Oso ustegabekuek eta inoiz aipatzen entzun ez ditugunak, ezta? Hau izan daiteke bat, ezta? Bueno, beste bat aipatuko nuke, guain ez dugu hortaz hitz egingo, baina udaberri euritsutan eguzkia eskatzeko errito pagano bat nola zegoen, eta goi erdiagoan Baionako apezpikutzatik errito pagano hori kristautzen nola saiatu ziren, eta ze santu jarri zuten. Bueno, gauza horiek ere hor daude, eta aztertu ezkeo, azaldu egiten dira, ez da berretxikoak bezala mendia jote ziren dira. Bilatu ezkeo azaldu egiten dira. Eta gauza asko azaltzen dira ustegabekoak. Orduan, bueno, pixka bat, mitologiaren barrun egon daitezken gauzen abaniko hori pixkat zabaltzeko balio badu, ondo erabilitako denbora izango. Juan Ignacio, Juan egunean esaten zenigun, ez? Zer da mitoa? Zeure definizio da mitoa, ez? Bueno, mitoa da liluraz, lilura bidez eta eredu asmoz iriste zaigun mezuen multzoa. Lilura bidez eta eredu asmoz. Lau hitzoekin definitzen da mitologia. Horrek esan nahi du, eredu asmoz beti, mitoak portaera bat erakutsi nahi digu, edo zerbait onesgarri bezala erakusten digu, edo zerbait gaitzesgarri bezala, beti badago juizio moral bat, edo badago naturaren errepresentazio bat, esateko hau horrela da, beti eredu bat dago, hau horrela da, eguzkia horrela da, hemendik anonean horitzen da, eredu bat erakusten du beti. Eta, bigarren ezaugarria da, ez dala arrazoi bidez datorkigun zerbait, lilura bidez baizik. Horregatik handan mitoa, arrazoi bidez datorkiguna zientzia da. Mitoa da, lilura bidez datorkiguna, eta lilura bidez datorkiguna ez dugu diskutitzen. Irentsi egiten dugu eta kitu. Bai harremanetan, bai portaeretan, bai bizitzarako estiloan, bai eredu, jakintza mailako eredutan, kosmologiak edo izan daitezken bezala. Eredu asmoz eta lilura bidez datorkigun guztina, hori da mitologia. Horren multzoa, orduan multzoa horretan gauza asko sartzen dira.
gauz asko sartzen. Juan Ignacio, ez dakit... Ez dakit, bueno, ingo dizu galdera bat, igual ez dakala zer ikusiri, baina Euskal Herrian eguzkiloreak jartzen dira baserrien ateetan edo zein etxetan bateetan, babes moduan nolabait. Horrek honekin zer ikusirik badu? Bueno, ez hori da gauza generalagoan, ilunak eta gauak bildurra ematen du, eta iluna da gauen inguruan jendeak asmatzen ditu, ez dakiz izaki gaizto eta auta bestea, eta ordu babes beharra duzu, ez da etxea babesa dan bezala, argitasuna, argia da, gaur egun horrein diken, monstruak eta ez da, deus ez da dituna, argia da, argia da ontokin, ez dago, unibertsala da, hor ez dago ezer berezirik. Beste herrialde batzuetan ere ematen da... Mitoetan konparazioak egiten direnean, aurreneko gauza pentsatu behar duzu, konparazioak egiten duzunean, bi gauza berdin, modu independientean sortu ahal izan direla. Oso gauza orokorrak baldin badia, hori bestela ez da. Ilunaren aurrean erreakzionatu eta argia eskatzea ilunpean zaudenean, eta Australian eta hemen azaltzen baldin bada, ez du ez esan nahi lotuta daudenik, zein bere tokian sortu da, ez da, horrelako gauzak. Beti aztertu behar da, gauza bada berdin izatea eta beste gauza bada jatorri berekoak izatea. Gauza diferenteak dira. Anaximandroren eta eguzkitzaren etxempu horri harturik berriz, honek adieraziko luke garai hartan ere gizartean bazela horrelako mailakatze bat, ez batzuk lehengo sineste zaharrari hor pentsatuz eguzki esartze zela lurrean eta beste batzuk kanpotik zetorren filosofia berriari adiago zeudela. Hori beti. Gaur batzuk txertoa jartzen dut eta beste batzuk esate hori txarra dela. Hori ezinbestekoa da. Hori ezinbestekoa da, eta ni sinistuta nago, gure herriaren ikusita, gero baita euskalki bakoitzaren bilakaerak eta hoitanak begiratuta, gure herriaren barruan egon direla eskualde batzuk harreman gehiago edo izan dutenak kanpoko eraginakin, eta beste batzuk isolamentu gordinagoan bizi izan dienak. Joan San Astian zalduak esan zigun, zuri galdetzeko, hobeto azalduko genuela, gentilak eta kristautasunaren etorrera dela eta kismiren mitoa erosela, esan du giza sakrifizioa egon oteziteken horren atzetik botan azazue... Etzako bai. Azalduko duzu pizkate... Etzako bai. Zaila da, azaltzea, ez dagoelako beste elementurik gentilaroko lurralde osoan, ez dago horrelakorik. Gentilen akaberako mitoak dituen motibuak die, puskak, ez da, edo antzekorik arkitu ez diotan bakarra hori da. Hor, konparatzeko elementurik ez daukazu nien, oso umezurtz gehatzen zean. Betazalen jasoerak azaltzen da beste tokitan, laino zergatik den beldurgarria ez dakigun lainoa azaltzen da bestetan, horretik hori badakigu zergatik den beldurgarria. Gentilak dana batera akatzea azaltzen da beste tokitan, baina aurretikan botatzea ez. Antzekoena badago, hori botatzea ez, baina esatea, gentilak esatea, gentil itxuaren baliokide izango litzateken pertsonaiak esatea, nibanoa eta bea sartzea trikuarriak. Baina hemen, hau da espekulazioa da, 11 bertsio daude, eta gentil zar hori, igarle zar hori amiltzea eta akatzea, batetik beak eskatzea, edulkorante itxura osoa du. Eta gero konturatzen bat zeate, horietan ez da esaten, baina esan gabe doa, ez dala bestekin batea trikuarrian lurpeatuta gehatzen.
Orduan, madarikatu baten perfila du. Eta madarikatuaren perfilen sartzeko badago informazio bat, soruti juten nahi geha, eta igual galdu iteziak. Igual kombinazio argitzeko jendiari bebai, igual hasi bebai, zeintzu ziren gentillak, nun zaudet, jarretzeko jendiak jarretzeko. Gentilen akabera, aurreneko gauza. Kismi postizo bada. Pena bada. Pena bada, zati postizo oso erakargarria da. Hori da, zesan marizoke. Zer nahi duzu esan postizoarekin? Ba, igual 200 urte ditula, eta gentilen akaberak 7.000. Gentilen akabera 7.000 urte dikidezake, Bai. Orduan, bueno, ba, ez da egit. Garai batien, adibide bat pentsatu nun. Naiz batzen zautzen. Bai, hiri bat, hiri bat ola etxe batean hazi dutena eta pasatute 10 urte hiria zitzen eta kriston katxarroa jarri da eta jantzkiote bere mantak eta bere zeak eta dana eta paina ateatzen duenean tortzen da bat eta jartzen dio jogurtapa bat adarrean sartzen dio. Dana parrez eta dana jogurtapai behiratzen. Bueno, pues hori da. Gentilen akabera eta kismi hori da pixka bat. Kakatu izan jogurtapa hostieken. Behiratu, meritu bat ezea da daukanari, ez da, hori da pixka bat. Amorru ematen dizan, beti kismi gora eta kismi bera, bai, erakargarria da. Brilloa du, distira ikeu, eta jendea horrea juten da, baino kismi segura asko itxura guztia du, 17. Mende inguruko bestiariotatik ateratako zerbait otean. Bestiarioak ziren, sermoietakota erabiltzen ziren liburu batzuk. Gau, jende guztia baserritarra zen, garai hartan. Eta sermoiak ikezian nian, metaforak eta konparazioak eta ez eta jendeak ulertzeko eta ondo iristeko animalien irudiak erabiltzen ziren. Animalien aipamenak, ez da? Orduan, animali bakoitzak izatezun, bestiario hori da, latinezko, liburuak dira eta animali bakoitzak izatezun bere ezaugarriak. Animali bakoitzak baliozun zerbait, virtuten bat edo akatsen bat edo zerbait adierazteko. Eta bestiario horietan tximua da beti parregarria. Gizakile izan nahi eta ezina erakusten duena. Hor, badegu, tximua zenbat agorago, ipurdina orduan da eriago, hendikan gehatu zaigu, esaeratan. Tximua beti da parregarria. Norbeti tximu esatea da burlaikia bezala, isekaikia. Orduan, kismi tximua esan nahi dut, eta Jesu Kristori esaten zioten, eta zer gertatzen da ba. Gentilen akabera bihurtzen da gentilak eta kristauen arteko borrokaren zerra. Ez da harritzekoa, zatik Irlandan antzeko zehose gertatzen da, eta normala da, zatik gentil guztiak hiltzen baldin badia, hori da, gonbite bat bezala hiltzaile bat azaltzeko, esan ez, nik akatu ditut. Irlandan die zeltak. Gentilen akaberan mitoa Irlandan badago, eta han hiltzaileak zein die zeltak. Guk akatu ditugu. Hemen ze esatea, beste modu batean, ez da halako zea traumatikorik, eta egiza gozo-gozo baselinakin sartzen dalako, baina esategu, eta Jesukristo jaiozalako handik aurrea hasi ziren gentilek desaratzen. Edo Jesukristo jaiozala berrike izan zuten nien, sartu ziren danak. Oso modu gozoan, gozotasunik gozotasuna galdu edo garraztasun puntu bakarra gehatzen zaio amiltzen duten gentil zaharrotan. Berez, gentilen akabera berez da gentilak danak kolpetikan izurrite batek akatu zitula eta trikugarrian sartu zirela kontatzen du mitoa. Eta horri lotuta dago zertzela etnografiko bat eta da lainoa begiratu zuen gentil zaharrarena. Lainoa begiratu zuen gentil zaharra, etzan zaharra. Eta betazalak jeiki bazizkioten, etzan, betazalak erorita baldin badituzu,
eta zarra baldin bazea eta itxua baldin bazea, betazalak jasotzeagatik etzea ikusten azten. Haze optika, hori txinduna. Orduan, hor berez dagoena da, gentilaroan toki guztietan, bai, geratzen dien arrastuengatik oso zabalduta egon zen igerkuntza trantzea. Eta horren berri zuzena iritsi zaigu Eskoziatik, 1600 da pikon, pirau bati okurritu zaiolako etnografia egitea Eskozian, eta hori topatuzun, eta hori eskerrak badakigu hemengo gentilaren historia zerdantzatik. Han oraindik jendea bazegoen trantze hori zeukena. Eta hola, betazalak, ez da egin ere liburuaren erderazko edizioan nire lagun batek badu, abildade hori. Trantzeko zea hori, betazalak goraka bihurritzea. Gero, txistea kontatuko izuet horrekin mutu. Eta, hori gertatzen zen Eskozian, eta hori da, gertatzen Eskozian tipu hau area bisita juntzanean. Eskoziako iparraldeko azkeneko herrian, hori bai, hori gauzak, holako gauzak, holako tokitan, ez da. Eta, kontatzen du, hori ikusten dena, trantzean erortzen denak, ikusten du, bigarren bistada izan diote, bigarren bistada ikusten du, bista normalakin ikustez dianak. Eta normalean izaten dira, izan lehike jaiotza bat, izan lehike zerbait pozgarria, baina normalean izaten da urrena zein hiliko da. Eta noski, pentsatzen jarrita, kabroi honek trantzean erortzen denean ikusten baldin badu urrena norriko dan, edo esaten du urrena norriko dan. Eta orduan tipua madarikatu bat bihurtzen da. Hori kontatzen digu etnografo horrek. Horri ekartzen duzu honean, eta lainoa ikusi duen gentilak esaten du, ikismi etorri da, boto nazazue, abil nazazue, madarikatuaren zea hori esatezu, hau da, euskeraz gentil igarlea, da, erdenaz txibo espiatorio esateko esaldia, gentil igarlea. Ari egurra harentzako. Danok hilko geha, eta danak hiltzen dira. Eta igarkuntza da, danak hilko dira da. Eta berehala betetzen da, baina ia aurretik. Aminduta. Eta hotxe gatz itugire zurrek eta gureak ondo lurperatuta trikuarrian. Orduan, madarikatuaren usain hori handikan datorgiruna, lehen esaten genduna, datu oso gutxi daudenean, konparatu behar da toki askotakoa, eta danak lerro berean, gezi guztiak lerro berean eakusten badute, norako beha eakusten badute, izan daiteke, ez da horrelako zerbait. Juan Ignacio, ondo urratu badut, bizkaitxo ban lotzeko esan dozunakin, baina gero bai ia zer lazio gurutzatu egon daitezke. Mari esaten dugu amalurra dela, eta zuzendu, ez bada horrela, alabak, eguzkia eta ilargia alabak alabak direla, eta hortzi zerua dela. Zer, hoien arteko erlazioa? Esan dugu, Barandiranek bere garaian mitologia biltzen hasi zanean, eta nola gure bagea zehose, ez da? Gu bagea bestea gaina. Eta besteak kriston familia arbola baldin badute, guke bai. Bueno, hemen egila esan, bilduta dagoen horretan ez dago horrelakorik. Bere garaian izan dute zen, segur asko. Bueno, nahiko meritu badugu, oen dala 7.000 urteko mitologia gordetzen, beste inor gordeztu nian. No gaina ez dugu nahiko brilloekin eotean, dago bezala, nahiatuta eta baina iritsi zaigu. Eta iritsi zaigu baina nahiko osasuntzu da, nahiko osatua interpretatu ahal izateko. Hori inon ez da egin. Euskal mitologiaren materialekin egin da hori. Bada zehose, guain, hortikan eskatzen, panteoidea, ez.
Ez, Xularren zean badago, baina horrek ipuin moderno xamarritxura du, Unibertsesa Salamankako kontuak, eta Alarabi eta bestea, eta ez ditut garbi ikusten horiek. Mari datorren, Mariren sorburuan dagoen mitologia horretan, bai badago lur ama, eta gero horren semea da eren sugea, eta ama semeak egiten dituzte ume gehiago, hasierako zehortan, bakizu, besteik ez da, eta hola egin behar, badaude holako historik gurearen sorburua bide den mitologia zahar horietan. Baina gehatu gure artean, eta gaina Elizaren filtroa holako ipuinek egon bazane ezingo zuten pasatu. Nik eskatuko nintzuke pixkoa esplikatzea, liburuan esplikatzen duzun bezala, mitologian dauden geruza horiek, ez? Bat nintzen Marinena dolmenismoa. Gaina asko harritu ninduena eta eskartu nintzuna indoeuropearrena, ez? Eta hau batzurentako edo, nik esan nuke gehiagirentzat oso gauza kontraste edo fuerte erentsi ezin egiten zaiela, ez nola, gu ezkara indoeuropear, eta gauza bat da euskara hizkuntza ez indoeuropear izatea, baina azken 3.000 edo 4.000 urtetan unibertso indoeuropar batean murgilduak gaudenak indoeuropear, kulturalki indoeuropear ez izatea, hori asko kontu da. Asko itxatzi zaigu, euskera, ian paleolitikotik dator, baina Alkandora, arabei hartutako hitza da. Eta hitzak mailegu sartzea, munduko gauzarik normalena da, eta hizkuntza guztiak egiten dute, bai hizkuntzigileak eta bai hizkuntza handiak ere. Aguakatea espainola da, baina indioen hitz batetik hartutakoa da. Orduan, hori, eguneroko gila da, hizkuntzetan. Hizkuntzetan dan bezala, mitologian ere bai. Euskal mitologia esaten dugu, bakarra balitz bezala eta sorburu bakarrekoa balitz bezala, eta ez da sorburu bakarrekoa. Eta Euskal mitologian esan dezagun, Euskaldunak baldin bagara, ehiztari paleolitikoen, hemen ibilizien ehiztari paleolitikoen ondorengoak baldin bagara, Euskal mitologian ez dago haietatik ekarretako ez da. Dana norbaiti geroztik etorri zaizkigun kultura eta eraginetatik kopiatu dugu. Eta zein kultura esatetik ez, Luis Mari esaten zigun, lamiak eta katela ninfen, kutsu hori, baina adibide batzuk holan? Bata da, nekazaritzakin lotutakoa. Nekazaritza Turkiatik, Turkia Anatolia ingurutik edo sortzen da, eta gero zabaltzen da. Orduan, nekazaritzakin lotutako guztia han sortutakoa da, eta gero noizbain honea iritsitakoa. Berriz diot, kontua ez da, gure meritua ez da, guk asmatu dugula. Gure meritua da, guk gordu dugula, beste inun gorda ez da bezala. Eta guri eskerrek interpretatu daitekela mitologia hori. Beste inungo materialekin ezingo litzatek. Ez da meritu makala. Copyright ez daukagu, baina ez da meritu makala. Eta zeintzu dire, horrek adibidez, Anatoliatik, nekazaritzatik datozen? Mari, adibidez, lurra eta... Mari eta sugar bikotea. Bai. Mari eta sugar bikotea. Eta gregotikan, zeintzu datoz? Ez, gure indoeuroparrak ez die griegoak. Gure indoeuroparrak, danak die, Greziatik hasi, eslaboak, germanoak, latinoak, danak die indoeuroparrak ez da. Gure indoeuropar eragina, ze mailatan ez da, hizkuntzan batez ere latina, ideologian batez ere Eliza bidezko, esango duke baita ere latina, mundu latinoak, Eliza bidez. Eta mitologian, uste gabe kutsu eduki dezakena, mitologi germaniarra daukago, baina eskandinaviarra. Esate bateako, San Martin txiki igual entzun duzuen, San Martin txiki bat mitologi eskandinaviarra da.
hor ikusi behar dugu Skandinaviarrak noiz eta nun eta zenbat ibili ziren, hor bada zea polita. Ez da oso onartua edo oso gogoz onartua filologoen artean, gure filologoak oso latinzaleak dira. Latinak gehiago ikasi dute alemana baina, eta ordu, pues, batizu. Zu goten baldin bazian neurologon gana eta begilekin nola iten badezu, neurologikoa izan behar du. Bistakoa ezin du izan, ea neurologoa dago. Honea etorri zea eta burua zulatuko izu. Gero, bistakoa jun eta betaurreko jarri eta konpontzi izu. Aurrena zulatu izue, bueno, pixet hori da, ezta? Bai, badago, eta nik uste pixkanaka idea hori sartzen ari dela eta gehiago ikertuko dela eta gauza gehiago azalduko direla, ezta? Baina, bueno, hitzak ditugu. Eskifaia famosoa, itxasoakin lotutako eskifaia, skif, da, danieraz, ship, inglesez, eskela, begi okerrak, xele, da, holandesez, eta beste bat, elkar nola esaten daia, holandesez? Elkar. Hala, each other. Justo. Bueno, eta gero beste mordo bat. Eta mitologian dezente Mateo Txistu, baita ere. Eta gainea ez da nola nahiko, bai San Martin Txiki eta bai Mateo Txistu, ez die nun nahikoak Eskandinavian ez dira, edo Suedia hegoaldekoak edo Danimarka herrialdekoak. Justo, angloak bizi zien tokikoak. Zerratu ezin da San Martin Txiki du? San Martin Txiki da garia lapurtzen diena basan jaunei. Berez da gentilei baina. Hoi da gure sinkretismoa. Ataunen gentilak maite dituzte, eta ezin gentilei burlain tontoa geniola eta beste nola engainatu hartu, basa jaunei. Halako. Ignacio esaten duzu ere bai, nekazaritzakin nolabait gizakia nolabait sedentario bihurtu zara, eta zizan bizka bat ulertu nahian bere bizitza, ez? Eta nolabait jainkoak edo interpretazioa ezberdinak sortu zian munduan zehar. Eta nekazaritza neolituan, esan duzu Anatolia, Mesopotamia inguru hortan. Eta horra adibidez, dago hiri bat uruk, edo ur, eta guk, klaro, ura, nekazaritzakin lotzen dugu, hori nola ikusten duzu? Lastima hemen ez daukatela. Olako forotan, olako etimologiak eta etimologia zalen artean, ez dute asko maite. Anzepena, ez dute. Preparatu bizeta argazki bat. Bota, magina regalena. Ez, pasatik da. Baina, eakutsiko dizuet argazki bat, Kabirondoko urangatarrak. Todo jendea urangaratzen da, pasatzen dut argazkia, eta dozena bat beltz larrubizin kristonzakileegin, eta hori Kabirondoko urangatarrak. Hola, Kabirondo da Victoria Lakuko iparraldeko eskualdearen izena, Suajiliz. Eta uranga da handagoen herri bat. Kontatuko nizueke, ze juergak izan dituzten Kenian, nik uranga naiz bigarrena. Atxoa ezin zuen inork zer, baina pasaportean uranga jakusten ditu nien ze algarak ikezi dituzten. Uranga, Google Earthen saltzen da zerate, Victoria Lakuko iparraldean, akituko ezue, uranga. Bueno, Kabirondoko urangatarrak ziren, larro izin zeuden belzkuadrilla bat. Ordu, eta hori, hitz luze, diala, Oza, bi letra. Ez da gauza, ez du... Edu, galderatu
Akotzatu zorrekin, badaukat iritsi bat, baina nahi duke zure iritzia, eta posible bali bada barandiaren referentzia dagoen. Gau beltza fenomeno berri dala, gau beltza tema hau, haber ze iritsi dago zure. Ez oso positibo. A ber, beti esateat, mitologiak bi alderdi ditu, esan duguna, lilura bidez eta eredu asmoz. Bueno, ni ereduen azterketan ibiltzen naiz, baina lilura libre da. Eta ordon liluratzen gaituena gaur hau da eta bilar beste gauza bat. Gau beltza, bueno, ez dauka, bai, ez dakize tokitan egitezala hau eta bestea. Gure artean berez tradizioz, hildakoa etxeko partea izan da. Gure kulturan, ez dakit, Afrikan ez bezala, hildakoak ez du bildurrik eragiten, hildakoa da etxekoa. Hildakoari uste zaio argia piztuta eta etortzen da, eta kanpoko lanetan laguntzen du etxekoak deskantzatuko ibili zen. Eta etxekoak kanpoa joten dian lan egin berotelako eta umea bakarrik usten dutenean etortzen da gaueko oitako bat eta antxe zaintzen du. Harreman goxo bat da, elkartasunezko harreman bat da, hildakoak, bizidunak hildakoekin daukatenan. Afrikan berriz ikusten duzu eta justu da, beste punta. Nik ez dakit, putada asko egiten dizkieten hildakoekin baina kriston bildurra dute, kriston bildurra, eta bere ametxeik dute hildako etorriko dala eta gauian gainean jarriko zaiola. Afrikan dagoen amets rekurrente bada, hildako bat etorriko dela eta lo zaudela gainean jarriko zaizula eta kaka ingoizula gainean. Hoi da, amets rekurrente bat, amets geizto rekurrente bat Afrikaren artean. Orduan, hildakoekiko bildurraren idea dakarren guztia, ez da berez, gentilaro, gurearan gentilaro horrekin ez da ezin dagotu. Hemen gehiago izango gineke, hori ez dugu ezagutu, baina Ego Amerikan toki batzutan hori duten, momiak atera, zehatu, jantzi, apaindu, perfumea bota, janaria jareta, eta gero berriz. Haiekin ospatzeko, gehiago estilo horretan, orduan hor ez dago bildurrik. Ez dago hildakoen bildurrik. Hildakoen bildurra den guztia, beste, esategue, Irlandatik datorrela, eta beste mundu Indo-Europarra, sartu daiteke, eta gero pentsatzen Ameriketan beltzen eraginoi, beltzen kulturan bai daula. Oso sustraituta hildakoen bildur hori, ez? Gaueko bildurra bai. Gaueko bildurra bai, goitoki guztietan. Gauez ibiltzea eta gauekoak eta hemen, baina ez dira hildakoak. Gauekoak ez dira hildakoak. Hemen. Ez dauka hildako gintzer ikusirik. Beste monstro, beste zea, beste gaizto, edo beste zea izan, baina hildakoak ez dira. Eta egiten erantzun duten? Bueno, pixka gehiago zan ondu. Neko nuke, niretako uste dut dala asmakizun turistiko bat. Bai. Hori nahi noan esaten ez dula, hemengo sustrairik, esaten da, ez dakiz ze herritan umea ginen nian kalabazakin, bale, kalabazakin, ume jolas bat kalabazakin, kandela bat sartu, bale. Baina gure hori esatea, hau iten gendunez, Halloween gurea da, eta guk ere ez, hori ez. Hemen festa bat iteko, ematen du gure ezpola. Ezin dugu lehen. Bai, detuko nuke ere, telefonoz komentatu duen, ez? Esaten duzu, nolaz geruz ezberdin duen, gentilean... Bata nekazaritzarena. Kolmenismoarekin lotzen duzu, gentilean. Nekazaritzatik geratu zaiguna da, Mariren zikloa, Marita Sugarrena, eta hori da, ez dira jainkoak, dira naturaren indarrak, eta horien inguruko erlijioa da, gizakien ekimeneko erlijio bat horiek kontrolatzeko. Eta orduan ez dintzaio jainkoa esan. Zuk jainkoa, zeruko, Dios Todopoderoso, zuk ez duzu saio egiten nuke kontrolatzeko. Filosofikoki parregarria da, egu edalako alguztiduna, eta ez bakarrik alguztiduna, gaina plan bat daukezutzako.
Arek esatu izu, zer bide ibili behar duzun. Ez atera bidetik. Ojo. Hauek ez dira hola. Hauek bai alguztidunak dira. Naturaren indarrak, ateatzen denean, lertzen denean. Baina ez daukate asmo bat. Ez daukate egitasmo bat zuretzako. Die, noranaiko indarrak. Orduan, zure esku dago, hauek bideratzen edo kontrolatzen edo saiatzea. Eta hortik sortzen dana, importanteena, eta gure izakerarekin, edo gain arteko izakerarekin daukena, da ekimena. Ekimena. Ben trumoia da honean, trumoia bialtzen saiatzen da jendea. Ez pentsatzen ze pekatu inote eta nik trumoia nahi gaine etortzeko. Gizakien jarrera diferente hori, radikalki diferentea den jarrera hori da. Erlijio mota batetik edo bestetik ateratzen dana. Hori da importantea. Ekaitza gara eta liburuan esaten zen tximistai ez dutzagula, oinaztuari ez dutzagula bilurrik berez beste kultura batzuetan bezala, argiari baizik. Ondori, ekaitza. A ber, tximistan nun nahi eroi baleike, bildur arrespetu bizar izango juzu. Baina tximista Jupiterren botatzen badizu. Hostian, are punterio nada, oke? Beste bildurra biko zu, arekin. Ze ikusten duzu tximista nazien? Zerbait ikustezu? Borondate bat, zea bat, gizaki bat, izaki bat zu zigortzea datorrena? Edo nun nahi egiten tximista? Zure bildurrare horren araberako izangoa. Batean errespetu izango dituzu. Eta bestean Jesukriston bildurra. Eta gainea bildurra, nola esan dute, paralizantea, otoitza eta barkamena eskatzea beste bide ikustaztizuna. Azkenien tximista beha da, baina tximista nazien garatzen den kultura, batea izan edo bestea izan, bi gizarte erabat diferenteak, behen artean zer ikusik, eta bi gizaki mota behen artean zer ikusik ez daukatenak, ematen dira. Hori da, marinen zikloan importantena. Beste zikloa izango litzateke, gentilena. Gentilen zikloan, pentsa dezakegu, bere sorrenari begiratuta, aurreko ehiztarien elementuak biltzen dituen zea dela. Zergatik, hau sortzen da Bretainien, gentiliaroa lotza zaio megalitismoari, dolmenismoari. Orduan badakigu dolmenak nun egin ziren aurrenekoz, nun sortu ziren. Beraz, horrekin lotuta dagoenez, badakigu hor sortu zela gentilien mitologia. Bueno, Bretainien. Zer dakigu Bretainiaz, oain genetikari eskerrak? Bretainien dakigu nekazaritzarako transizioa oso azkar burutzen dela, ez hemen bezala. Hoi, beste gauza interesantea da. Hemengo nekazaritzako transizioa zenbat irauten du. Eta zen motel gertatzen da. Bretainian oso azkar gertatzen da, eta gertatzen da ekarpen genetikorik gabe. Ez dira beste tokiko, ez dira nekazariak iristen, nekazaritza iristen da. Bizimodu berria, eta orduan oso epe laburrean, 200 urte, 4 mende gehienez, oso epe laburrean, ehiztari biltzaile zirenak erabat nekazari bihurtzen dira. Eta nekazari... kultural bidez. Eta, bizimodu hori hartzen dute, arrazan nasketari gabe. Eta, berehala, dolmenismoa sortzen da bertan. Nekazari bihurtu, eta orduan esatezu, aurreko elementu ideologikoak eta zeak, nun baiten arkitzekotan, hor arkituak izango ditugu, ezta? Eta, komplikazioa honditan sartzen gara, paleolitoaz dakiguna, eta badakigu zerbait, jakin dezakegu zerbait. Eta gentilaroko ideologian ikusten duguna, bat dator, neurri handi batean. Eta gentilaroko balioek dira batetikan. Gentilaroko balioak izango liege hemen, balio tradizionalak izan dianak, eta Europan zehar toki askotan, edozein tokitan ulertzen den moduan esateko esango genduke dela moral protestanteak. Lana,
eta lana. Elkartasuna, dana bat eginda, hori da, gentilen zea. Horretza komunitarioa. Bai, erabat komunitarioa. Osea, ez dago, fijatzen bali mazeaten, gentilen historietan, zaharretan, gero beste batzuk, Indo-Europar ikutuaz eta aldatu dira, baina gentileak ez dute izenik. Gentileak die, halako tokiko gentileak, edo beste hartakoak, edo beste bazter hartako gentileak. Baina hori Euskal Herrian eta Alemanian berdin, eta Holandan berdin, eta Inglaterran berdin. Badauzkate haiek ere, azken orduko zea batzuk, gentil batzuk ja izena eskuratu dutenak, izen propioa, baina beste ez dute izenik. Elbilek izenik ez dute ez dio, elbilek ez dio izenik jartzen ez dut, elbilek dira. Ardile izate esango, zai hartzailekoek jartzen izenik. Izenak baina, bat dia, taldea da bat, ez dago, osea, kontua ez da, elkartasuna da hola. Kontua da, izatasuna ez dala norberarena da, taldearena. Taldea besterik ez dago. Hori da, gentilen zean datorkiguna. Lana, elkartasun edo gutasun bat, eta gero, hori bizitzarako, eta heriotzeako, baita elkartasunaren segidadan hori, eta monumentu ikusgarrien egitea, esateko hildakoak hemen gaude. Eta hildakoen presentzio hori bizi dunei lagunduz eta elkartasun hortan bizitzea. Bueno, gauza gehiago ere bai. Jabetza pribatua hor sortzen da. Jabetza pribatuaren idea ez dago ehiztarien artean. Jabetza pribatuaren ideia lehen nekazarien artean ere, takit. Baina gentilaroan jabetza pribatuaren ideia sortzen da. Ojo, taldearen jabetza pribatua. Taldearena. Lehen ideia, jabetza pribatuaren lehen ideia, ez da norberarena, da taldearen jabetza pribatua. Horregatik, trikuharriak mugarriak dira. Hildakoak jartzen dituzte, gurea zaintzen. Eta zergatik da eskubide bat jabetza pribatua? Hau guztia gure lanez egin dugulako. Lanak justifikatzen du jabetza. Fijatzen baldin baziate, gentilen mitologia, hemen harri bat botazun, dauta bestean, da holako kontuak izaten dira, ezta? Gentilen indarre erakustaldia adierazteko. Baina, hartzen baldin badezu, Europa osoan, bai hemengoak eta bai toki guztitakoak, konturatzen zea, hori baino areago, dagoena dala, paisajearen interpretazio ez naturala. Gentileak egiten dituzte ikustazu belaze bat edo ikusten dituzu larre batzuk eta ez hau basoa zen. Gentileak etorri ziren, hola porru bezala erosi zituzten zuhaiz guztiak eta oin behira zen belazeko likia da. Eta beste laku hori zer da eta bai horra arrantza eta ikizut bai goi gentileak hartu zuten eta lurra hemendik kentuta. Botatzuzten hola itxasoa eta handa honi irla hortik altateko eta lakoi. Paisaje guztia ez dago ezer naturalik. Gentilen mitologiak esplikatzen dizu paisaje guztia. Eta zer da paisaje guztia? Lanaren emaitza. Horregatik gure lanez egin dugulako, eskubidea dugu esateko hau gurea. Loke. Eta mugatzen dugu... Lokek, emasei erren, zazpi erren. Esate aldu. Filosofia ez duen asko segitzen baino. Baina ez da harritzekoa zertit, gentilaroko tipua dago ere. Bai, moral protestantea esaten dugu, eta horrena, hoi dana hortikan dator. Oenik jendeak lotzen du, egizioakin, dezeakin da. Oso interesantea da, historia eta gauza asko interpretatzeko. Alemanak zeatik daude juduen kontra, baina espaite guain dela 500 o 600 urtetik, zeatik daude. Judutarrak oso pizkorrak dira. Oso pizkorrak dira, kriston imaginazioa dute eta moduak asmatzen dituzte lanikin gabe aberasteko. Eta alemanak erabat
gentilaroko tipoak diela, lan egin da, hain moskeatzen die, lan egin da, eta kabroi hau hemen eserita, ni baino diru gehiago dauka. Honen, eta gaina ez dakit dundekan lapurtze egiten. Oida, prestigitazion bezala, eta moskea guztik hortikan datoz. Zergatik gen ustezu konzentrazio zeatan ze jartze zuten? Arbeit macht frei. Lanak liberatuko zaitu, kabroi ez dezula lanik egiten. Hori izan problema guztiak, rasismoa baino gehiago, hortikan dator, hori bat, zaharra, kontu zaharrak bile. Baina beti ikusten balimetu zen kexak dauzkaten 16. mendean, 17. mendean, hori da kexa. Joder, ez dutela lanik egiten, gu baino diru gehiago daukatela. Gu kabroia bezala hemen, gerriak hausten da. Aristokratek ere ez zuten lanik egiten, Baina, geho, zea sorgine izak eta itezituztenak eta hori prestezien aristokratek. Iakiderik nahi. Besti ez. Ez, baina hori dago, beren mentalidadean, hori dago, jode, ez du lanik egiten, ni baino diru gehiago dauka. Azkenian, eta gentilarotik datorra hau, aberastasuna justifikatuta da, eta horrek uste duzu baita ere, esate bateako, Eskandinaviako sozialdemokrazia eta horrekin lotuta dago. Eta moral protestantea esaten dana, hemen izan ez duguna. Hemen, indo-europartuta gaude, latinizatuta alde hortatikan, aberatsa gaizki ikusia, askotan. Aberatsa gaizki ikusia. Eta herri protestantetan ez. Baina, herri protestantetan ez. Perfekzio, no? Ez, lan asko indulako da aberatsa. Hori onartu behar da, lan asko indulako da aberatsa. Eta lanik ingabe aberasten da, hori ja ez. Hori da, eta hortik handator, bida nondik handatorren, zeinen urrutitik handatorren. Alemanian, eta hemengo antisemitismoa, edo Iberia penintsulako antisemitismoa, errobera du, ala ez? Enuk esango. Nik uste hemengo antisemitismoa, ez dakit zenbatean jo egondan herrian sustraituta, eta antisemitismoa Europa osoan egon baita. Zenbateraino goi mailatik bultzata. Nik uste hemen... Erligiositasun hortatik lehiakide religioso. Bai, eta erregek zenbat diruz sortzieten prestamistei, eta bueltatu nahi etzietena, eta herri latinoetan, dana ez da txarra, gero kontatuko dugu zerbait. Herri latinoetan edo latinizatutan herriak ez du animik, herriak ez du ekimenik, herriak ezer gutxi jendu. Volkaizt. Ekatari. Herriak ezer gutxi jendu. Eliteak egiten dute eta gero eliteak sermoi bidez zabaltzen dute komeni dana, eta herria bigaltzen dute direzio batean edo bestean. Hoi oso kuriosoa da. Nik aspaldi, ez da burutikan pasatzei zuen, baina Galileoren historia ia herri ikendutela eguzki ez da ginun zeolako eta lurra, eta nik esaten du, baina zein inportako zitzaio gara hartan. Amazazpigaren mendian, honek esan dula ez dakizu eta surta, jende giregutzen etzekin da, zer da hori. Eta bila hasi nintzen egun batian eta topatu nun. Bai, Galileo zan Aita Santuaren oso laguna. Eta ez dakiz zeatan Espainiko erregearen kontrako erabaki batzuk hartu nahi zituen. Eta orduan Espainiko erregeak hartu zituen ez dakit Frantzisko tarrak edo zein ziren, da esaien, igandero mezetan, hereje, eta azkenien danak astronomo Espainin. Danak asaldatuta esan zulako eguzki jaztak inuntzioen da lurren nuntzion. Kampaina zikin bat, ez dakit zenbat urtetan horre inda, azkenean Aita Santuaren favorea galdu erazi, baztertu, Espainiko erregeak Aita Santuekin nahizuna lortu, eta orduan ja, bakean utzi. Horrela funtzionatzen du herriak, ez dago herririk, esan ezagun ni populua dago. Eliteak batea eta beste biheltze dutenak. Gentilanoko kultura sustraituago da ontokitan herriak ekimena du. Volkaizt. Bueno, hori ikusiko dugu, nik hori baino, nik bilar da Euskal Senan zea, beste zea bat. Nik ez da sinisten sena,
Euskal Sena balego, ez dakit, Euskaldun bat egitok lapurtuko balute, egiton artean izango litzateke gu bezalakoa, ez. Da horra da eredukidetza. Eredu bertsuak baldin baditugu, eta ereduak modu batekoak baldin badira, orduan joera gehiago izango dugu eredu horien arabera mugitzeko. Eredukidetza bat da ontokien, azkenien da izen bat emate edo bestea. Euskal Sena badago Euskal, edo bazegoen, edo neurri batean badago, bai, badago, baina badago jende multzo batek eredukidetza bat daukanien. Eta gustatzen zaizkio nien, gauza berak, gustatzen zaio estilo bat, harremanetarako, gustatzen zaio berdintasun batean bizitzea, gustatzen zaio, eta bar, ezta? Eredukidetza. Ez da espiritua, ez da eredukidetza. Oso ondo definitu daiteke. Nun geuden, galbideotik noa pasaio nun? Bai, herriaren zea, ez da? Liburuan aitatzen duten beste datu bat. Zenbat 100.000 biztanleko zenbat elkarte daude interesik gabeko lana egiten dutenak. Elkarte hau bezala. Hartu, Europako mapa. Eta ikusi, ze estatistika teatzen zaizu. Eta gero hartu, gentilaroa bizirik nun dagoen, eta hoxe. Herria bizirik dago. Gentilaroa indarrean egon dantokitan, herria bizirik dago. Herria antolatu egiten da, herria gauzak egiten ditu. Berdin dio, ez da patata tortilla lehiak. Gauzak egiten ditu, bai? Mugitu egiten da. Elkarren berri du jendeak, bai? Beti ez da ona. Hemen ni apologia ikietzei gustatzen. Gauza guztik izate guen bere alde hona eta bere alde txarra, ez da? Eta esate bateko, eta baina eregi bat esangoet, askorentzako, baina sorginak, gaur egun beste interpretazioak eta beste gauzak dauzkate, beste ikuspuntu batzutatik, errazi dituzten sorginak, errazen dituzten sorginak eta holago kantak. Sorginak mundu mediterraneoan ez daude. Sorgine izan, erretako sorginak, hoi dana da, gentilaroko. Eta gu baino gentilaroko go eta esageratuago dien tokitan, okerra. Alemanian errazituzten, baina hamburguesa balio bezala. Kupide gabe eta neurririk gabe. Hemen batzuk. Zein da horren atzean zegoena? Zer da horren atzean zegoena? Badakigu bai, bazeuden inkisidore batzuk, bazeuden borrero batzuk, bazeuden zea batzuk. Eta salatzaileak. Inork ez du esaten. Salatzaileak ez ditu inor aipatzen. Eta daukagun datu bakarra salatzaileena da. Zatik badugu estadistika bat. Hemengo inkisidoreak aurreneko Logroñoko zea intzunian. Ugarra murdikoen? Ez Logroñoko zen, bai. Ugarra murdikoen. Esan zu, goazen inkesta bat, modu zientifikoan dik, etorri zen da, goazen estadistika bat dik, ozea bat dik, eta irikizuten, irikizuten. Venga, salaketak. Eta hasi ziren salaketak biltzen, zea guztien, inguru guztien. Bildu zituzten 10.000 salaketa inguru. 10.000 salaketetatik, hor daukago estadistika, 1.000 haiatu gabe gizonezko egite zituzten. Beste 1.500 nola emakumezkoak. Eta beste guztiak, umeak. Umea aurretik. Umeak zeinek gazte zituen. Gizonak gazte algen umeak. Hortxe da estadistika. Hoi da, zenbaki bakarra. Hainbeste histori eta teorien artean, zenbaki bakarra, hoi da, estadistika hoi daukagu. Horrek zeak usten du. Ez da, hau, guain, emakumen kontra hitzik ego kontua. Aspektu asko ez dira kontutan eukitzea.
Eta garai hartan zehona zen, bildur izugarria. Ezin dugu imaginatu, zen bildurra zen. Osea, salatzaileak ez die, kabroi batzu ziela eta andre gaizto batzu ziela, umea bialtze zutenak aurretik eta umea bialtze zuten aurretik. Ez zuten azaldu nahi, salatzaile bezala. Baina Jesu Kriston bildurra zuten, zati jendea zen histerikoa. Hor mundu zarra eta mundu berrian arteko transizio hori esaten da, garai bateko kontuk erdi aztutakuak deskonfiantza sortzen zutenak, jode, begizkoak inda, zeak inda jendea zion, akojonatuta. Eta horregatik salatzezu. Bildurragatik, eta bigarrena, kontrol sozial izugarria zeulako. Eta hori da esaten duguna, gutasuna, izaera pertsonala, norberaren izaera hori ez egotea, taldearena eta taldetikan ateratzen dana, horrek erakusten du. Ikusten duzu, sorgin kontuaren, sorginen inguruko astakerien mapa hori, eta dana da gentilarokoa. Eta alemanak gu baino gentilaro diala, okerrago gu baino. Eta kontrol sozial hori ez dagoen tokila, ez dagoelako herrila, ez dagoelako ekimena, lehen esaten genduna, herrila masa bat dan tokitan, zure bizilaunak zer egiten duen bosta jola zaien tokitan, han ez dago sorginekin historik. Andaluzin ez dira sorginak erratzen. Ez da bat. Kontrol soziala, estandarretik ateratzen dana salatzea, bildurragatik, ez da esaten gaiztokerigatik, jendeak bildurra ondi jazun. Baina norbait ateratzen bazan, norbait ez bazan bestekin ibiltzen, norbait pixkat bere aldetik ibiltzen bazan, Egun bezalaxe. Gaur egun bezalaxe. Bueno, bai, neurri batean, bai, bueno, nik uste, Andaluz hitzen nahi gehala, neurri batean da. Geota gutxigo preokupatzen gehala auzua aztaula. Baina, oaindikan, bai. Eta lehen esaten nun bezala, gauza hon asko ditu, askotan honeako da, eta batzutan txarreako ere, bai izan beti. Bai, liburuan, eta da gauza bat ni pixko bat harritu ninduen, nola baita esaten zenuen, nazismoaren hainbatkeri ere hortik interpretatu dituzkela. Bai, bueno, nazismoak, esaten ere, ariok ziala, esaten ere, ario Indo-Europarren, nazismoak ziren, baserritar neolitikoak. Arioak ez dira razistak. Arioak dira, espainolak Mexikoa juten dianian, indio guztik txatxak, eta mestizaje, gora. Hoi da, ario izatea, ario narten ez dago mestizajeri, ez dago rasismorik. Hain zuzen ere, Indo-Europarren arrakastaren arrazoietako bat hori da. Indo-Europarren arrakastaren arrazoietako bada, ez da oso violentoak izan dirala, hori ere, noski, ez da armadak eta prestatu dituztela, gerrarako prestatu dirala, ez da hori bakarrik zatik. Beste herri batzuk hori dana egin dute, baina gero ez dute akulturazioa lortu, Indo-Europarrek lortu duten bezala. Indo-Europarrek daukate diskurtso politiko bat, mitologian azaltzen dana, oso potentea. Eta da, jipoitu zaitunean, jipoituta gero esaten dizugu. Jo, kostatu zaite, etxai gogorra izan zea, benga, goazen elkartzea, eta nahi modura jartzen baldin bazia, igualak izango gea. Jode, zenbata jipoi hartu, handigu hartuta egon, ordutan gozogo, itzoiek belarritan. Gentilaroko bere hildakoek zaintzen duten muga hortan sartzen dana esateizu guzu baino gea, zu baino gehiago gea. Eta ez zea sekulariatuko goaine izatea. Baina goi gaur egun esango dizu, beruteko batek esango dio, leitzako bati, leizkoran, hoi, leitzak ez di bate bat jotzen zuen. Hori da, atzean, horrek ez du balio. Horrek balio du asko norbere etxean gehatzen da nian. Norbere etxean gehatzen da, eta norbere etxean saiatzen da, geota hobea izaten. Eta aldamenekoa baino hobeago izaten baino. Zer horren arrotasuneako, ez da?
zue baino gehiago geha, baina zua zure etxea, zuek jipoitzea, edo zuen etxeak lapurtzea. Orduan da, sedentarismo horretarako, bueno, halako lehiakortasun bat, eta zein hobe, eta bueno, horrek eraman dezake gizarte aurreratuko bat, finago bat, zait, bueno, ikusten duguna, zein die gizarteik aurreratuenak hor. Herri germanikotan, Eskandinavian, hor da, hoi da, koktela bezala, hori nahasten baldin badezu, espansionismo batekin, zer daukazu? Apartheid, Ego Afrikan, edo indio guzti garbituta Estatu Batuetan. Hortako, eredu indo-europarra kanpora joateko ezpatakin, esango genduke, zehoze kubida pixkat gehiago daukela edo, eta batez ere, zanpatuarentzat erakargarriago dela. Aukera ematen diolako. Kamelatu egiten du. Jipoituta gero kamelatu egiten du, besteak ez. Besteak ez. Orduan, ikusten zuen, gaurko munduan da, gaurko politikan, bai, oso atzetik handatazen kontuen dira, bai. Mitologian, konengatio pizkatxo bat izten kuteko, alde batetik ez, hitz egin duzu nola, lehenko ziklo hori ez, naturaren indarrak eta oinarrituta eta influentzia beste toki batzutik, Anatoliatik eta beste toki batzutik mitologia hori nolabait etorri jakula eta garatu da. Gero gentilien aro hori, eta gentiliak eta gero aro hori komentatu egin da ez, Kizpirekin izan da hori, kristau tradizioa... Gentilien aroan bizi gara oraindik neurri batean. Bai. Gure izakera horrekin lotuta da, Euskal mitologiaren bizkarrezurra dia Mari eta gentilak. Mari kosmologia dan aldetik eta batez ere ekonomia dan aldetik. Mari importantea da, nekazaritza sistema batian, uztarik ez pauzu hilik ezea dako. Ez da hoik bezala, letxuak usteldu intzaizkit eta eroskian beste batzuk erostena. Orduan, eguraldiaren kontrola, ez eta simbolikoa izan, baina eguraldiaren kontrola ezinbestekoa da, nekazaritza ekonomia batean. Horre egiten dituzu dianak eta ez dianak, hori lortzeko. Horregatik hain importantea eta horregatik iritsi da gaur daño, ez da. Gaur daño, edo, barandiranek biltzeraino. Eta beste da politika, nik esate, edozein gizartetan lau gauza da, lau gizarteko mailak lau hanka ditu. Zientzia edo, kosmologia edo sartuko genduke, ekonomia, politika eta erligioa. Ondo zen aldet. Ados aduten? Aurrereko zientzia instrumentala baina. Bueno, zientzia edo kosmologia, en fin, inguruaren ezagutza, hobeto esateko. Inguruaren ezagutza, ekonomia, politika eta erligioa. Bueno, aurreneko bileak dira Mariren esparrua. Kosmologia eta ekonomia. Bigarrenak dira gentilien esparrua. Politika, nola bizi gen, ze eredukin bizi gen, zeren arabera, ze balioekin. Eta erligioa. Ilondorena nola antolatzen dugun. Lau horiek. Orduan, hortik aparte, egon daiteken guztia, pixkat anekdota mailakua da, esango dut ez da. Importantea, baina ez bizkarrezurrekoa. Gero beste gauza bat, idatzez komentatu nizuna, kristautasuna. Eta hemen adibidez, bada gertakari bat, iragan urtean, hemen, Debarroan berean, Gurutzen bat moztu zuten, eta utze zuten horri idazki bat, mitologiako pertsonaiak eta manifestoa nolabait esan ez, hauek dira guriak eta kristautasuna gurutze hau arrotza. Ja, 1000 urte edo ezakit, 2000 urte daraman erligio eta ez erligio bakarrik, ez? Kristautasuna ez da erligio bakarrik. Erligio praktikante izango da eta are gehiago, baita fedegabe izan daiteke kulturalki eta filosofikoki kristautasuna edo kristautasunaren eragin handikoa. Gurean den honetan, ja ezin dugu kontsideratu hau ere gure mitologiaren parte da.
Gu geok, nik uste bizi izaten deula denbora esparru oso mugatu bat. Bai. Danok, ez? Orduan, denbora esparru mugatu hortan baldin mazabiltza, zu betidanik ezagutu duzu zerbait kendu edo puskatu edo iken baldin bada, ez? Hori zabaltzen baldin badezu, baina gero eta anekdotikoago bihurtzen da, ezta? Azkenean hemeneko gurutzeak, ez da gizen bat denbora daukaten, oso denbora gutxi daukaten. Eta egia da, gurutze guztik, eta kristautasunak egiten duena, da aurrekoaz jabetu, dagoenaz jabetu, mozorrotu, eta azkenerako ezabatu, aurreko guztia ezabatu. Ze gertatu lehike, zoritxarrez, segura asko gurutzea botatzen dugu, eta gero horren ordez jartzen duguna, ez da lehen zegoena, eta asmatu dugu zerbait. Mitologia itzeki hartuta. Hori da normalen gertatzen dara. Zergatik igotzen gara mendira? Ni Afrikarrekin dezente ibiltzen naiz eta oso polita da, hainbat natural hartzen ditugun hainbat gauza, kontraste egiteko, ez da? Afrikar bat laguna baldin badezu, esan giziote. Mendira? Mendira, eta zertak, dantzaiten dugu, eta amaiketako eta dantzaiteko... Mira, behar dezu. Eta, jaino eta zatik joten gehan mendira? Pentsatzen astezea, ez da? Zatik joten gehan mendira? Mendian daudelako naturaren indarrak, mendiko zulotatik ateratzen direlako lainoak eta hoik eta besteak. Eta guk nahi dugu eguraldi klase bat. Eta eguraldi klase bat egoteko, asko ikasi dugu, jainkoak ez direlako, zilegi zaigu, observazioa. Eta urte eta belaunaldi askotako observazioa izatea. Eta orduan ikasi dugu, Mari mendi hortako kobazulon da honian, eguraldi hona iten dula. Kontxa, anioteak ameni zaigu. Oazen festa ikia, pozik egon da din. Eta komendia juten geha, eta erromeria eta festa eta ze egiten dugu, pozik egoteko eta hangeatzeko. Eta gero, kristautasuna etortzen da, eta sinkrotismo bat egiten dugu, eta esaten dugu, eta guain, kobazuloko atea itxingo dugu ze batekin, konjuro batekin, taula ezin datea. Baina konjuro egin dugu neunien momentu hortanan espazioan, ordu bezita sartu. Eta desastreko urte egiten dugu. Azkenian noski ez dugu eguraldia kontrolatzen, baina asko saiatzen geha. Asko saiatzen geha, ilusio egiten, badaki gula eta kontrolatzen denula. Mendia horretik juten geha. Beste lan beltzek arrazoia dut, jode, dantzaiteko. Kadera esatzaizu, malgutzen ari jo gabe. Unamuno gure sasi lagunak esaten zeban gaztelako lautak eta euskaldunaren oso gustokoa zirela, oitutarelako oso bizta motzean, mendi artean garela eta oso bizta motzean, eta horregatik zahalune handiaiek gustoko ditugula euskaldunak gaztela. Harekin lotzen zuen, mendipuntetatik ikusten da mundu zabala, eta horrek ere badu. Ebro bailaran lauta da, Karaban ere, harinez, unamun horrek bakoitzak bere barrak dauzkena. Bestade, Mari Jainkosa eta Mari Jainkosak Ama Virginaren izen bere eukitzea, hori ez da kasualidadea, ez? Mari Barandiaranek arrizien. Bai, Barandiaranek oso zea gutxi intzun, oso sarkeri gutxi intzun bilketa lanian, baina gauza batzuk egin zitun. Esate baterako egin zuen. Mari hori jarri zuen adierazteko hanbotoko sorgina eta txindokiko zean, eta ez dakit nungo aketegiko dama, eta azkenien bat zirela. Bat zirela. Hori izan berak adierazi nahi zuna. Zatik jendeak ez zituen bat bera bezala ikusten,
norbere txokokua aikiatzezun, eta jendeak etzun ikusten bat bera zanik, toki guztietan, ardun, Barandianek Mari asmatzen du, ez dakit asmatzen du, edo nunbaiten nola esate zitzaiolako, nik uste txindokiko Maria, esaten dala, Maria, ez Mari, txindokiko Maria, goizea ateatzen dunean eta esate goela, txindokiko Maria. Baina, amotoko sorgina, Durango aldeta sorgina esate dut toki askotan. Senyoria baita ere, damea, senyoria. Maria asmatu zuen, oitanak batzia da adierazteko. Hoi izan zen bere sarkeri bakarretako, sarkeri baina, ondo indakoa. Oso ondo, ez dakit azken galderari dagoan, bestela izten kumbia dira, bota horretik, sortzietan hori geranako. Bai, eskerrik asko.